Kaixo, endikalaen naiz 121 kriuko kidea. Ni naiz frisco loko, deitu nazazu baraka, ni naiz handia. Gaztean nintzelarik, idazten nuen pilo, oso gustokoa nuen idaztea, eta musika mundua bebai oso gustoko nuen. Horregaitik, frantzialdean rapa ezagutu nuenean, kriston gauza berezia izan zen niretzako. Horretan hasi nintzen rapeatzen, nire testuak bideratzen erritmo baten gainean, eta lagun batzuekin 121 kriu taldea sortu genuen. Hori orain dela 18 urte izan zen, eta urte hauetan zehar hainbat proiektutan ibili naiz, kulturaren bide ezberdinak uztartuz eta gozatuz, musika, antzerkia, literatura edo idatzian. Ametsak egan, izkinan bertan, usta bildu eta berriz bueltan, denbora gelditzea bagenu, don't stop. Eta orain nire lehenengo liburua aterako dut, Lobo Otsoa izenarekin. Bertan biltzen dira azken urteetan niretzako garrantzitsuak izan diren olerkiak. Espero dut zuen gustokoa izatea, eta taupakan aurkitu dezakezue, deskargatzeko, libre, kultura askea, eskerrik asko. Face, periko zubia gure Golden Gate. Handitasunean txikitasun askea, hainbat hizkuntzeru bakar batean, laboa eta polo kargazki berean, arma bezala zabaldu zarea. Entzun omen da itxasoa, luronek aldu zitun arbazoak, zenbatetan inozoak, baina ikasten goaz gurerara paiazoak. Gurerara martzianoak, gurerara paiazoak, gau eta beti, amodioak gidari.